Berria egunkaria babesteko kanpaina bat aurkeztu dut Hernanin. 73 saltoki berria lagun egin dira eta horietan erosketaren bat egiten dutenek aukera dute zosketa batean izen emateko. Zosketako saria 1000 € izango dira, berria lagun diren denda eta tabernetan gastatzeko. Udaletzean aurkeztu dute egitasmoa. Martxelo Otamendi berriako zuzendariak, Xabier Lertzundi Hernaniko zinegotziak eta Marta Zulaika berriak merkatari elkarteko kideak. Udalak noski sostengoa emango dio kanpaina honi eta sostengoa modu bikoitz batean, ez? Bai gure herriarentzat lehentasundian bi zutabe lantzen dialako kanpaina hontan, ez? Batetik euskararen normalkuntza eta euskara eta euskal kulturan sustapen bat bilatu nahi delako berria lagun gehiago bilatuz eta hala ba Euskal Herrentzaten garrantzitsua den olako medio eta euskarazko egunerokon maila nazional bateko medio bakarra izan da indartzea lagunduko duen kanpaina hau eta hola euskararen normalizazioa bultzatzeko aukera ematen dulako eta bestetik herriaren arnasa eta esan bezala zutabedian merkatari txikien laguntza ere suposatzen dulako. Arden artean lortzen dugun euskarazko prentza sustatzea eta aurreratzea eta bide batez herriko dendak eta herrietako dendak askotan aipatzen dugun gertuko denda horiekoa ba sustatzea eta bizirik eta indartu betzea. Ekainaren 5-19 bitartean izango da sosketan izena emateko aukera eta hilaren 20 egingo dute sosketa. Bueno, ba, kanpaina hau egin dezuna oso ondo irutze zaigu eta eskerrak eman nahi dizkiogu berriari, pues Hernani herria aukeratzeratik.